Kaixo lagunak, eta ongi etorri hitz eta jolas eskaintzaren aurkezpenera. Gaur kontan hemen, Xabi Ormazabal eta ni neu Beñat Azurmendi gaituzue, eta gure asmoa, zuei gure eskaintzaren berri ematea da, esan da bezala. Hasteko pixka bat kokatu hitz eta jolas eskaintza, hitz esaten dugunean, euskera etortzen zaigu, kultura etortzen zaigu, ahozkotasuna, gure identitatean oso gertu ditugun kontzeptuak, ez? Eta bestaldetik jolasa. Jolasa ulertzeko modua, ludikotasuna, ekintza eta komunitatea, ez? Geu ere horrelaxe garelako. Eskaintza hau ez da eskaintza soil bat, bertan sortutako eskaintza bada, bertako artistekin egineko eskaintza bada, eta orain ikusiko duzuen bezala helburu ezberdinak betetzen ditu. Gure asmoa pixka bat katalogoa aurkeztea izango litzateke batetik, gero ze nobedade ditugun, urtero bezala baditugulako zenbait nobedade, eta bukatzeko guzti hori non eta nola eskuratu dezakezuen argitzea. Bai, beste gabe, Xabierri hitza eman da, katalogoaren zertzelada batzuk aipatuko ditugu. Bai. Horixe da, kaixo guztioi, Beñatek esan bezala, hemen mai gainean ikusten dituzuen baliabide guztiak, gure bai jolas, bai ipuin, bilduma guztia dira, eta momentuz nahi izan duguna da multzokatu edo pixka batzuek jakiteko ze mota ezberdin ditugun gure mai gainean. Alde batetik, ikusten dugun bezala asmakizuna ditugu, asmatu baietz esaterako, domino bikote jolasaren artean argitxo pareak eta dominoa, ipuinak ere baditugu, ondoren nobedadetan aurkeztuko dizkizuegunak, mahai eta karta jolasak ere baditugu, adibidez bihurrikeriak, kolorezatzeko materiala ere badaukagu, eta hemen argitxo margotzen dugu, eta ondoren ere nobedadetan bigarren alea azalduko dizuegu, komikiak ere baditugu, Xabiroi bildumako adibidez irati, eta azkenik argitxo puzleak, dinosauren munduan adibidez. Eta aipatu dugun moduan, nobedade ezberdinak urtero bezala, bai. Eta, nahi izan duguna da nobedade hauei bere lekutsua eman, eta, zuek ere hobeto ezagutzeko tartetxo bat hartu, ez? Hasteko, Xabi, zazpiak batetik hasiko gara? Horixe da, zazpiak bat, kutxa gogorra, benetan edozein lekutara eramateko, gogortasun aldetik ondo zainduak izango direlako eta baita ere txikia delako eta edozein poltsatan edo patriketan sar daitekelako. Eta jolasak berak, zazpiak bat, zazpi lurralde eta zari da, noski hemen argibideak izango zenituzkete eta argibideen atzean hemengo karta jolasak. Karta hauetan 6 gai ezberdin lantzen dira, batetik Euskal Herriko hiriburuak, bestetik artea, baita kirola ere, gastronomia ere eta horrelako 6 gai ezberdin lantzen dira, eta hori, esan bezala, bai Euskal Herriko lurraldetasuna, bai Euskal Herriko txoko ezberdinetako ze aurki ditzakegun ezagutzeko, eta familian, denbora tarte politxo da pasatzeko. Oiturak ere ez, inauterietako oitura ikuspegi hori ere bai, eta hor duzu aukera polita karta jolas honekin esandakoa familian jolasteko, eta gure kultura, gure herria hobeto ezagutzeko elkarrekin. Beste nobedade bat, Oianeko kriselua ipuin puzlea dugu, ez? Horixe da, Oianeko kriseiluak ikusten den bezala, 3 urtetik gorako entzat izango litzateke, eta bertan kaxa irekita ikus ditzakegu puzle zati batzuk. Puzle zatiak ikusten den bezala irudiez josita daude, eta irudi hauek puzle moduan lotuz gero ipuin segida bat egin dezakete. Beraz, irudia bakarrik agertzen denez, ipuina sortzea zuen esku egongo litzateke, ezta? Eta batetik aproposa izango litzateke puzleak proposatzen dituen bezala lotzea, eta bestetik ere, bakoitzak bere irudimen erabiliz, nahi bezala lotu ditzake puzleak. Askatasuna ematen duela esango genuke, sormenari bere bidea emateko, ez? Eta bide batez, ahozkotasuna aipatu izan dugu, hitz eta jolas, hitz joko horrekin ere, erabat bat egiten duen jolasa da, eta nik
azpimarratuko nukena da baita ere, dituen ilustrazioak, ez? Hau da, bueno, da zaindu den produktu bat zentzu horretan, adin horretara gerturatuta eta adin horretan modu ludiko horretan jolasteko. Jarraituaz, bueno, aurreko urtean nobedade izan genuenak jarraipena izango du ez, argitxo margotzen hor daukagu, argitxo margotzen bat izan genuen aurreko urtean, eta aurten zer dugu, Xabi? Horixe da, lehen bilduman eta multzokatzetan azaldu dizueguna, argitxo margotzen materiala, hau, iazkoa litzateke, bainatek ondo esan duen bezala, eta bigarren alea izango genuke, beste marrazki batzuekin, baina asmoa berdina da, bai? Hemen ditugu irudiak ja koloreztatuta, eta zuen lana izango litzateke, zuek beste kolore bat ematea, berdina ematea, bueno. Hori da, modu erraz bat neurri batetan, aur horiek ere jolasteko, ez? Eta, bueno, kasu honetan, 3 urtetik 6 urte bitarteko aurrentzat egokitutako izango litzateke bigarrena, eta 3. bat ere prestatu dugu, pixka bat, esango nuke, lorpe maila horretan, zailtasun horretan, beste maila batekoa, 6 urtetik gorakoentzat. Nobedadeekin jarraituz, bueno, klasiko bat esango dugu, ez? Klasiko bat garai honetan, klasiko bat, bueno, ja Xabiroi berak ere izena baduelako, ez izena bakarrik, izan bat ere baduelako, eta ja bilduma luze bat ohiko aldizkariekin batera, ez? Aurtengo honetan, Garbine Ubedak eta Garluk, zer da prestatu digutena? Mauriziaren komikia da, hemen eskuartean daukadana, eta bueno, Maurizia entzun da, baten hori burura etortzen zaiguna, Euskal Herriko gure ikono bihurtu den Maurizia famatua. Komiki honetan, irudi divertigarrien bidez eta elkarrizketa divertigarrien bidez horixe azaltzen du. Maurizia ikono bihurtu zenaren historia, denboran atzera eginez eta pixka bat bere historia aurkezten digu, eta bueno, hemen komiki honen bidez, pixka bat historia hartan atzera egin, eta Mauriziaren bizitza ikusteko aukera ematen duen komikioa. Hori da, eta komikioa. pixka bat baita ere, beste adin batzueri, garai haietako, ohitura, garai haietako bizipenak, ikono hori gerturatzeko, ez? Bueno, ikusten duzuen bezala, eskaintza saiatzen gara behintzat, ahalik eta zabalena egiten. Eta bukatzeko, bueno, aurtengo azken nobedadea, azken esaten dugunean, ointxe azken ibilbidea egin duelako, Lula Otsoa, albuma, ipuina, hasierako ideia originala jatorrizkoa, Ulu Mediak egindako podcast batena da, eta hortik guk egin duguna da albunera egokitu, horretarako, Martin eta Xabier Etxeberrietarrak idazle izan ditugu, eta Aritz Trueba ilustratzaile lanetan ibili da, ez? Bai, bainat, esan bezala, hemen dugu, Lula Otsoa, nobedadeetan nobedaena, esango genukena, ipuin bilduma baten parte da, eta lehenik eskuragarri izango ditugunak, lehen 2 aleak izango dira, alde batetik Lula Otsoa bakarrik, hau dela lehen alea, eta bigarren alitzateke adiskideak, bai, Lula Otsoa adiskideak. Bertan, hori, antza ematen diozuen bezala, Lula Otsoa, gure Otso Urdina izango da protagonista, eta bere abentura kontatuko dizkigute. Bakarrik ipuinean, konta ezakedana behintzat, izango da, bere Otso taldeetik urrundu egiten dela, bakarrik geratzen dela, eta bueno, bertako abentura kontatzen dizkigu. Bai, eta nik horra azpimarratuko nukena da, ez dela ipuin soil bat edo album soil bat, ez? Balio batzuk, nahi batzuk, intentzio batzuk badaude horratzean, batetik, Xabik aipatu du ez, bakarrik dago, urdina da, ezberdina da, aniztasunaren trataera hori ere mai gainean presente dugun horretan, ona ekarri nahi izan dugu, 8-10 urte tarte hortara eta gaztegokoi ere kontatzerakoan, iruditzen zaigulako gai polit badela modu horretan mai gainean jartzeko, eta bestalde euskalki ezberdinei ere leku emana izan zaie, ez? Eta, jolasten da hitzekin, gure hizkuntzarekin, eta zentzu horretan oso presente dago historia guztian euskalkien presentzia hori izango nukena, ez? Bukaeran hiztegitxo bat ere badago, eta, asko aurreratu gabe behintzat, egia esan, bide polita egiteko aukera emango duen
ipuin bilduma bada esan bezala, bai. Eta eskaerak egiteko, eskaerak egiteko lau bide luzatu nahi dizkizuegu, batetik, ikastolan bertan eskatzeko aukera, hau da, ikastolan bertan eskatu eta ikastolan bertan jasotzeko, gure nahia, bada ikastolako aukera hau bultzatzea, hor zenbait hobari izango dituzu eta informazio guzti hori ikastolak berak bideratuko du. Bestalde, Durangoko azoka ikusi duzu bezala oso presente dugu eta Durangoko azokan eskaera horiek jasotzeko aukera egongo da. Aurretik eskaera egin eta Durangoko azokan opari batekin batera eskaera horiek jasotzeko. Hor, nobedade bezala esan, prestatzen ari garela alako pak batzuk, Durangora begira eskaera horiek egin eta bertan jasotzeko, edo baita ere, orain pixka bat, Xabik aipatuko digu ez, eskaera horiektatik aparte, Durangon bertan ere presente egongo garelako ez? Horixe da, azkenean Durangoko azokan bertan jaso ahal izango dute eskariak eginda, baina aurrez eskariak egiteko aukerarik ez baldin badu norbaitek, jakin, bertan egongo garelagu aurrez aurreko eskari horiek bideratzeko eta momentuan jasotzeko. Eta horrez gain, zuen ohiko dendetan, ere, bai herriko dendetan zein elkar dendetan, bertan izango dituzuela eskuragarri gure baliabide guzti hauek. Eta pixka bat hauxe esateko genuena, gonbita luzatu, abenduaren 5-tik 8 ospatuko den Durangoako azakara, Xabik aipatu duen bezala, ikastolak 2 estan izango ditu, material guzti honekin, eta materialaz aparte, norbaitek argibideren bat edo beste nahi baldin baluke edo argibidez gain, jolasa ikutu, erosi aurretik zer den ikusi, jakin bertan egongo garela, eskertu guztioi, tarte hau hartzagatik, eta edozein gauza, edozein zalantza duzuela, ikastolak hortxe daude, galdetu lasai, eta beste bat arte, eskerrik asko. Esker.